Ni Jon Berikoana, ni Jon Berikoa barina garramenteriana eta 18 urte dukaz, da Mendaroko ospitalen jaixo nintzen, baina emetxe bizina guztien. Bueno, da zera, zuke programa mundu eta animalik guztu ditxu datzuz? Bai. Zer izen da hori benenu izartuzuna? Haitxe, beti beraz umetatik azina biherrin eta guztau, da hortxe. Beti egunero aztixi dauketenin eta da. Zera, zaldi kontuen, zaldi asto horre zetan zeu estozu, zeu bitxizadurekin? Astuaz da agitxini, baina zaldixekin da geixa. Beti jaixo nana zenetik, onda zaldixo etxin eta beti probat eta... Eta ze probatan nun hartu zu parte edo ze? Nik zinetan hartu bakarrik zaldixaz da horre etxe barrin da besti nuen izan izu maixen. Ero ponitxaz bai inetxu zen bi zebizeino kalbarixon. Programuntu ometzen horra, ez da? Gero gizaproban hortxe herriko. Gizaprobako idei, zelan hasi zinen horretan? Horre esan iztien ian ina, da jure nintzen da guztau, deporti eitxi eta hortxe guztau, hortxe da aurra. Saltzi eta guztau eta Parte hartu horrein bat egiten? Bai. Non? Nune hori Berton, Berritxun, gero Markinen Arretxinan, Itxurretan, Elgoibarko San Pedron, eta geixa Goibarren, gero Mendaroko taldiaz behu nintzen bi bider, hortxe San Pedron eta besti Kalbarixon, da geixa... Azterriken bai ingenun, gehu gaztiogok, eta holetan, geixa honan ez dait. Pelotan bertsuenek eixinak zestaz, baina zu... Lehen guzu azizan lehenko da, esan izterian inan jun, da nebe punta hori nintzen da, gustora, hori mitxuna kanponatu jokatzen eta berritxun jokatu nahan San Pedruten partidu, gero Markinen da Bizkaixen zier, da Gipuzkoare beha inoz, da... Hain badaukezu ezaldirik edo? Zaldixe, oinen, gazti da zoin, da gero beste idi pareja da gazti, hortxe, urteten ezo zerre da. Idi pareji zeuek kapauteko, ala... Ez, karri genuen zuen kapaute, lehenko kien beste batzu, da harri etxin kapaute, baina oin horrek karri genuen zuen kapaute. Vale,